Zorionak Inigo, gaurkoan ere, garaipena zuentzat, normala den bezala aspaldi honetan, etxean beti irabazten duzue, konta eguzte pixka bat zer moduz joan da partidua? Egia esan nahiko gaizki, porque naizte irabazin den oso partido txarrein deu, behaiek ligan bastante gaizki joazte, eta baina lesionatu oso garrantzitsu bat zeuzkean, eta alare partido oso zaila jarri gua. Lesionatu nahi esan duzula, partiduan porteroa ere kanpora irten da, ez lesionatuta? Bai, berotzen ja gesto txar batzuk izan egiten, da etzukean kanbio beste bigarren porteroik, eta notatu zen mina hortazola, eta azkenen lehenengo zatia bukatu hortik aldatu inbertzen du, eta gaizki mina hortatzen belaunen zerbait egin. Horrek zer egiten du, partidua pixka bat erraztu edo? Bai, berez erreztu inbehar luke, baina azkenen igual horrek bai ekartze ondori bat, ekipoa gu relajatzea edo, eta egia esan, azteko partido bat eta aurrengo partidoa bida. Bueno, baina kejatzeko moduan ez, azkenean garaipena lortu duzue, horrek ere puntu hori lortzeak diferentzia egingo dizue markagailuan edo? Bai, irabaztea oso beharrezkoa neukan, 2 puntuta genukan jetxira postuk, eta irabazita, aize pixkat hartze deu, ze partido garrantzitsu batzu dozkeu, kontutan hartuta partidu bat gehiago jokatuta gaudela, osak beharrezkoa zen irabaztea gaur. Datorren partidua, Aretxabaletaren aurka, nola ikusten duztu, gogorra izango da? Bai, oso ondo jokatzeu behiek etxen, da azken aldine bai irabazten nahi die, eta behiek bai gu bezala borroka hortan daude mantentzeko ligan, eta borroka fuerte izango. If you're not like this and that, you're gonna have to leave. I came from the mountain, across our creation. My whole situation made from clay to stone, and now I'm telling everybody I don't wanna be anything other than what I've been trying to be lately. All I have to do is think of me and have peace of mind. I'm tired of looking around, who's wondering what I gotta do or who I'm supposed to be. I don't wanna be anything other than me. Zorionak, oraingo honetan irabazle izan zarete, etxean edo kanpoan oraindik ez dakigu nola, ez? Bai, azkenen polideportibo neondien botoldo nokin arazo batzuk egon eta azkenen hemen jolastu horre izan dugu izan abisatu gu eta, etxen ez, baina, 3 puntu bentzat lortziz dut eta guztua. Puntu bentzat etxera? Bai, larri, baina puntu balio betan. Ikusi dugu, nahiko gogorra izan dela partidua ez, hor etxia izan da, denbora guztian parekatuta ibili zarete? Bai, hau nahiza bukaeran, jetxita nahiza jetxita on klasifikazioan, hauek gerra matea etorri eta puntu, mendik aurreko puntu zaiek, puntu gata ez ditu. Ikusi dugu kexa desente izan dutela ez, kanpokoek? Bai, ezagit, tarjeta denak kejatzien gaur, tarjeta besteik ez. Aurreko partidua, kanpoan izan zenuten, zer moduzko izan zen? Liderran kontra eta partidu zaila izan zen, oki genizun aukera, baina zaila doan partidu zaila, jende gutxik iraztu eta eskutxik etorri gine, baina, Urrengo partiduari begira, non duzue? Aretxabaletan kontra, eta beste 3 puntu eta gora behiatzeu. All I have to do is think of me and have peace of mind.